Guk abia puntua Ipar Euskal Herrian jartzen dugu, hirurogeita zortziko maiatzaren ondorio zuzen bate izan zalako, emakumeak antolatzen astea Baiona eta inguruetan, eta hegoaldean, oraindik frankismo garaian ginalako, 1975. Urtera arte. Baita hori da, 1974an sortu ziren talde modura mugimendu feminista horiek Ipar Euskal Herrian. Ipar Euskal Herrian gero egon ziren mugimendu feministan bi adar modura. Bata zen, esan zegoen, Frantziako mugimendu feministaren ordezkaritza bat, o talde bat, Frantziako mugimendu feministarekin lotura zutenak, nolabait emakumearen askapen mugimendua izena zutenak, bai? Eta aldizkariak eta sortu zituztenak, eta gero bazeuden ezkera bertzaletasunarekin nolabaiteko harremana zuten talde feministak, ez? Eta horrela sortu zen Ipar Euskal Herrian eta Angela Davisen ere diskurtsuetatik edantzuten, ez? Eta bar zabalkuntza hirukoitzaren ikuspegia garatzen. Nun ez aipatzen zuten guk gara euskaldunak, emakumeak eta langileak eta beraz zabalkuntza hirukoitzari egin behar diogu aurre, beraz behar ditugu askapen mugimenduan diskurtsuak zapalkuntza hirukoitza horri aurre egiteko. Ipar Euskal Herrian hasiera batean mugimendu oso indartsuak izan zian, planifikazio familiarraren aldeko mugimenduak, kontrazepzioa eta abortua abortatzeko eskubidea aldarrikatzen zuten horiek, hasi zian, gordeka ibili gabe ez, behaiek esaten duten bezala, hasi zian abortuak egiten. Abortuaren aldeko mugimendua ere suspertu zen Frantziako estatu osoan, da bueno, hor egon ziren hainbat mugimendu, egon zen hainbat jende ezagun ere publikoki abortuaren alde egin zuela eta bere abortatu zutela esan zutenak, da halako mugimendu sendo bat egon zen Frantziako estatuan garai hortan, eta Frantziako giro horren bueltan ere Ipar Euskal Herrian sortu ziren guneak abortua egin ahal izateko. Hor kasu bat egon zen Parisen, nahiko entzutetsua izan zena, Bobinico epaiketa, eta horren ondotik Simone Veilek abiatu zuen prozesu bat mugimendu feministaren aldarrikapen horiek guztiak ere lege bilakatzeko, eta 1975 ustete aurrea abortatzeko aukera eskubidea izan zuten Frantziako estatuan. Emakumeak oso leku ertxia zuen, gogoratu behar dugulako, frankismoan emakume ezkondu batek senarraren baimenak behar zituela, kontu korronte bat irekitzeko, enplegurako sarbidea zuten gutxitan izateko, tabar-tabar. Legalki, etzela herritarra askea ere. Emakumea emaztea zenean, senarra zen bere ezagun tutore legala. Emakume ezkonduak ezin zuten lanik egin, ez behaien egin beharra umeak zaintzea zen, eta senarra zaintzea. Autonomia hori ukitzea, hori izan, etxetik ateratzea, etxea ustea, eske izugarria zen, nola teorizatzen zen hori guztia, ez? Ze kulpabilitatea sartzen zitzaien emakumeai, beharra balin bazuten da lanean hasi behaz bazuten. Eta batez ere, ze etorkizuna eskaintzen zitzaien emakumeai? Ama izan, ama, baina ama ume bat besten atzetik. Ama izan, ez zehon pildora iketa, ez zan ezer, dana debekatua zehon, orduan, supentza zazu, zenbat, familia 6, 8, zazpi ume eta... Gizon asko, asko ketzioten uste emakumeari lana etxetik kanpo egiten. Osa, zer nahi genuen, nahi genuen gizonen esko menpekotasun horretatik atera. Gogoratzen naiz, manifestaldi batean
talde, emakumezkoen talde batek esaten Karrasika esaten zuten, aber gogoratzen naizen oso zea da, oza, argia ematen du. Mujer, tu hogar es tu cárcel, tus hijos las tus cadenas y tu marido el carcelero. Esaten zuten, oso gogorra da hori esatea, baina horrela ikusten genuen. Gainea, ezkontzea zan umilak ukitzea. Eta horzein degik eta olako gauzak horiek modernoa dira. Eta ja, gainea, hori da ondorio bat onartzea emakumeak izan ondoren izan azgain izan dezakela beste bizi modu bat lan eginez, eta hori dana lotuta dihoa, pakete bada. Eta baina arai hartan zeinei bururatuko zitzaion emakumea lana egitea, nahiko lan ez aldauka etxean. Arkaitz jaio zanean 1964an ez zeon haurtzantegirik. Montatu ziren haurtzantegi batzuk, baino emakume hor gehienak gero bildu ginen feminismoaren mugimenduan. Bazauden hor ere ekintza txiki batzuk, ba, transizio politiko horren garaian egin zuen eztanda, eta Euskal Herriko mugindu feminista Euskal Herrian ere saretu zen, Espainiako Estatuan saretu zen ere, eta horre egon zen bultza handi bat. Eta hor borroka asko egon ziren lehen lerroan. Hegoaldeko Euskal Herriko mugindu feminista abiatu zanean, zeuden aldarrikapen ezberdinak, batzuk zeuden oso lotutak amnistiarekin, amnistia emakume batzuk oraindik kartzelan bazeudelako emakume leporatzen zizkieten delituengatik, adulterioa, prostituzioa, abortua, ezakitzer, horrelako batzuk, orduan amnistiaren aldarrikapena izan zen urte batzuetan, hasierako urte horietan aldarrikapen garrantzitsu bat. Baina gerora ere, Ipar Euskal Herrian bezala, kontrazepzioa eta abortuarena eta planning zentroen aldarrikapena oso orokortua izan zen. Gerratu zen batera, ez Franko horien eriotza, eta 1975ean emakume nazioarteko urtea aldarrikatzea, eta gaina ez nolabait emakumeen eskubideen karta bat diseinatzeko mugimendu bat astea nazioarte mailan, eta bar. Osea, giro hortan, mugimendu eta aurretik zeuden aurrekari guzti horien ondorioz, sortu ziren Hego Euskal Herrian mugimendu feministak. Hasi ginean, emakumeen elkarteak sortzen, eta feminismoaren hasieran eta hori izan zen, borroka oso gogorra izan zen, zetik asko zeon aldatzeko. Lege aldetik zer esanik ez. Hemen neskak eta abortatzea jotezean Londresa o Parisa, eskutuan, modu txarrian, eta bueno. Emakume asko jotezean hegoaldetik ere iparraldera abortatzera. Eta bueno, hor egon ziren, bueno, elkartasun sare horiek ere egon ziren. Alegia, hemen askotan esan da, Parisera edo Londresera ez jute ziala emakumeak, Noskiarea jute ziala, baina baita Baionara edo Hendaiara ere. Eta hor hasi ginen, kontaktua Baionako planning familiarrekin, eta tornatzen, baina ni askotan jo nintzen, eramaten nuen larun batetan, bi edo hiru emakume Baionara abortatzea. Eta hemen itxegen duen, astero, reunio bat, eta bialtze egin dituen abortatzeko jendea naizunak, aurra hoi emakumeak, bialde egin duen zehara, Holandara abortatzea. Neska bat etorri zen gaztea eta esan zian, nik ez dakat diru eta abortatu egin behar dut. Eta ez baldin behar eta abortatzen, suizidatu ingo naiz. Eta esan nion, haizu, nik ezin dizut, pentsasuzu, ni diruik ezin dizut eman. Zuk, zehatzen bali madezu, dirua bilatzen bali madezu, nik ingo izut, aldetena eta ni lagunduko izut, pues eman lik izut ez dakit zerbait, baina nik ezin dizut pagatu. Eta hemen, gu gira, jalan destinoa gara, eta ez tegu ezerre honekin irabazten, tolo kontrari, dirua zehatzen zaigu.
Pues badakizuke urrengo egunean suizidatu zala, Barrio Grosen, Kalle San Franciscon. Juten ginen Baionara, baino diruak zuketenak juten ziren Inglaterrara eta Holandara. Eta bate baino gehion ikuste dut, baino ez zian juten, zagaten dirurik eta ez zian juten da. Ez da gino labortatuko zuten, pues, perregeiak ino nola esatzen bezala. Behasainen emakume bat hil zan abortua egin da, eta orduan elizkizuna egon zan, eta elizkizuna ondoren, gainera apaizak bota zituen kristorenak, no? Emakume horren kontra, eta gu atera ginen eta manifestazio izilean egin genduen Behasainen. Eta erazi ginen biltzen, gai guzti horiek lantzeko, eta oraindik hauteskundeak etortzekoa ziren. Partido politikoen legalizazioa gertatzeko zehon. Osea, egoera hartan, pentsa zazu, dana zegoen egiteko. Abortuaren aldeko mugimendu handi bat egon zen, eta hortxe ba, mugarri izan zen, Basauriko hamaika lagunen epaiketa, ez? 1976. Urtean atxilotu zituzten Basaurin hamaika emakume abortatzeagatik, eta orduan, bueno, horren aurrean bai eta epaiketaren iragarpenaren aurrean ba mugimendu feminista hegoaldean bueno, antolatu zen, artikulatu zen, bueno, bai, osea hor ustet eztanda intzula antolaketak beak ere, ez? Nik ustet bai, abortuatzeko eskubidearen aldeko borroka horrek bueno, zeharkatu zula, ez? Mugimendu feminista edo emakume askoren askoren bizitza, ez? Buruan daukat hori. Manifestazioa, poliziak aurrean, bildurra, baina guri militantzia politikoaren gailurra jozun urte hartan. Horren aurrean elkartasun uholde izugarria sortu zen eta replikatu ziren ere, bai, Frantzian ere bueno, abiatutako zenbait kanpaina, ez banik ere abortatu dut, eta horrelakoak ere edo sinadura bilketa masiboak. Sinatu genuen, jo tamien he abortado, Basauriko juizioa egon zenean, eta gogorra izan zen gutako askorentzat sinatzea hori, ze familiak, badak, orduan gure familientzako ideologia gizartean nahiko itxila zegoen, nahiko itxila zen. Eta gu pentsatzea gure familian zer pentsatuko zuten, bueno, ze susto hartuko zuten. Baina gure aldetik militantzia keinu bat zen. Gaurko ikuspegitik sekulako ahalduntze kolektiboa izan zen, eta oso ausardia handiko ekintzak izan ziren, gainera ari zirelako asko aitortzen hori abortu bat praktikatu zutela, baina gainera hain justu hori ilegala zen garaian. Kateaketak, autobusan okupazioak, udaletxen okupazioak, bueno, hori izan zen etengabeko bueno, borroka bat 1970. Hamarkada horretan. Eta gero hortik sortu ziren ja jardunaldiak eta bar egin zirenak, eta jardunaldi horietan ja hainbat ikuspegitako feministak bildu ziren, hasi ziren ja egituratzen, ba bueno, agenda konpartitu bat, gogoeta konpartitu bat. Esan zen, bai, zerbait oso fuertea, 3.000 emakume, baina imaginatzen zera zer zen, 77. Leioan egin ziren, gaur egun unibertsitatea dagoen leku berean, ez? Azken batean pentsatu behar dugu 1977an jardunaldi feministen, ez? Leioako jardunaldi horiek oihartzun izugarria izan zutela prentsan. Orduan, ba, ikusten zen hor zerbait zegoela bor. Eta oraindik 81 ez da iritsi eta dibortzioaren hor dago, baina hainbat borroka daude hor benetan eragin nahian, ez? Ni apartatu nintzen 78an, 1978an, ez egon dibortziorik. Adibidez, dibortzioaren lega izan zen mugarri, ba, borroka asko gintzelako, eta 1981an, historikoki atzo da, pentsatzen baldin badugu, atzora arte, hemen Gipuzkoan, bai, Euskal Herriko leku guztietan ez, baina hemen Gipuzkoan ba, emakumeek ezin zuten dibortziatu, ez? Goratzen naiz beti notario baten aurren egin genuen, eta norean notarioak esan zidan
entre las primeras mujeres divorciadas, si no es la primera. Nik usteet, eman dien pausoak aina hundiak izan dira, zaila egiten zaizu, hola, eta batez ere gazte jendeai eta pentsatzia, nondik abiatu ginen, ez? Ze egoeratik abiatu ginen.